marrazkiak egin daitezke paperean. Egin daitezke hormetan. Eta egin daitezke azalean. Gaurko programan bertsioak eta tatuajeak uztartuko ditugu. Norekin? Lazkagao tatuatzailearekin. Bere tatuajen artean ezagunak dira Lazkao Txikiren irudiak besteak beste. Bertsiorik ere ez da faltako gaurko programan. Pasai Donibaneko Bixi-Bixi elkarteak urtero antolatzen duen saioa eta Iruñeko bertsioaroko jaialdia eskainiko baitizkizuegu. Ongi etorri tatuajearen eta bertsioaren hitzetik hortzerara. Urrondoak kimatzen diren garaietan, makillak ta sardeak daude kaletan, larruta joareak hiriburuetan, gorde ditzagun oial txatalak poltsetan, atorrak pertsetan, zakuak kutxetan, maskarak ta katolak gorde kajoietan, erakutsi dezagun nor garen benetan, nor garen benetan. Bere bertso eta pasadizoengatik ezagun egin zen Josemi Eliztueta Lazkao Txiki. Ondoren ezagutu genituen bere marrazki bizidunak, eta marrazki bizidun hoietan oinarriturik hasi zen orratza eta tintaren bitartez, azaletan Lazkao Txikiren marrazkiak egiten Martin. Lazkagao tatu. Gasteizko estudio batean aritzen da eta lanean ari zela erantzun ditu gure galderak. Nola ez, Lazkao Txikiren tatuaje bat egiten ari zela. Martin, hitzetik hortzerako lantaldeak tatuaje bateratu bat egin nahi dugu. Ze irudi egingo zen eguke? Erantzun erreza izango zen Lazkao Txiki bat, baina bestela ingo neban buru bat bezala eta plaza bat horrela irudikatzen plazia o bertxotan da, bakardadia o lo que sea. Besteak beste, Lazkao Txikiren tatuajeak egiten dituzu, ze moldetan falta zaizu Lazkao Txiki tatuatzea? Ez dakit, azkenian itxen dut, tatuajen mundua, flasha da itxeazu zure marrazkixa eta jentia nahi da bena hartzen dago, lo que sea. Orduan, normalian margotzen dutena beneri gustatzen jat, eta jentia behartzen da bene, margotu dut, ez dakit horrela, ze esango neban, ze falta dan, ez dakit. Ez da, Jonen lehenengo tatuajea, baina lehenengo aldiz datorrenari zer esaten diozu? Ondo pentsatzeko, ez daukala prixaik tatuatzeko, eta, mina momentua dela, baina gero pasauko dela eta jazta, ez dela inbesterako. Iruñatik gertu dagoen, Ziritza herrian dagoen zentro batek, homosexualitatea sendatzeko terapiak eskaintzen dituela, salatu dute aste honetan. Vida Nueva izena du zentro horrek. Tratu txarrak, ezkontza behartuak, homosexualitatea sendatzeko terapiak, laguntza publikoak jasotzen dituen zentroa omen da. 2024an 124 pertsona hartatu zituzten. Horietatik 121 zerbitzu publikoetatik bidalitakoak. Sustrai, Alaia zure alaba da. Beste emakume batekin bizi da eta 2 seme-alaba dituzte. Zure erraina eta bilobak ere asko maite dituzu, baina hasieran bazenituen zure erresistentziak eta mamuak. Alaia, gaur Sustrai aita bera etorri zaizu eta berak atera dizu gaia. Alaia, irakurri duzu albiste hau? Homofobia aspaldi hasi zen, oraindik ez du atertu.
eta ez da zertan urruti joan, begira zazu ze gertu. Hurbildu zara ta egunkaria, mahai gainerantz agertu. Albistea ongi irakurri dut, baina ez dut ongi ulertu. Irakurri dut eta begiak zabaldu zaizkit goitabe. Pentsatu baitut ze basakeri, ze gauza ta ze mozdade. Denak aurrera omen goaz bai, ez ordea parez pare. Aita progrena ez naiz ni baina, okerragoak badaude. Listua daukat ez tarrian ta alere ospin tragoa. Okerragoak badaude egun ez da arraroa. Baina egia esan zaidazu itxi aurretik ahoa. Zuk ere igual nahiago zendun alaba normalagoa. Baina aspaldi joan zen aurretik normaltasunaren trena. Ta justu baino igo nintzen azken bagoian barrena. Zentro horretan sendatzen omen, dut ezberdin dabilena. Baina esaidazu nun sendatzen den hori egiten duena. Nahiko harrigarri gertatu zaigu Nafarroko erresuma. Aurrera joan tatzera bide, hau ezintzen errez suma. Baina alere nahiko garbi dut galderaren erantzuna. Diru publikoz elikatzen da horien gaixotasuna. Ta horren aurrean erakutsiko dugu erresistentzia. Kondenatzea iruditzen zait alta inteligentzia. Herri honetan naizta baztertu izan den diferentzia. Atzean utzi beharra dago upeneren erentzia. Sei bertsolari, herrialde berekoak batzuk, herri berekoak bertze batzuk, bakarrak zuen herrian, zuen herrialdean. Lekuek izaten dituzte topikoak, jendeak hala pentsatzen duena. Zein da zuen herrialdeko, zuen herriko topiko hori? Eta zein da inor gutxik izautzen duen, baino xarma berezia duen gauza ez ezaguna? Ni markina xemeindarra, orduan Bizkaiko kode,
Frontoietan zabaltzen da zestaz nahikoa umore. Amerikara joan dira asko eta izaten da sobre. Zestalariak aberats bueltauta hartzainak berriz pobre. Sakanan dago etxarri, satxek zeote du burutan, herria ez aipatzeko bere bertsoen barrutan. Garai batean kale borroka eta barrikadak zutan, txantrearekin ibiltzen ginen, zeinek gehiago burruka. Nere herriko topikoa, jo alaitz ze konfiantza. Nere herria zein den ere, sortu didazu zalantza. Baina lesaka hautatzekotan, zubi gainekoko dantza. Eta endaia hautatuzkero turistak eta ondartza. Gernikan banatzen dira, jaio orduko bi bando. Gernikar eta Gernikez, naiz iruditu arraro. Ta goikaldean sona baduen aritz bat ere badago. Aritzaz arro ta Gernikarraz izateaz arroago. Gasteizen gutxi falta da, iria kongelatzeko, eta ostegunak jartzen dira aurrekoz atzeko. Euskaraz inork ondo ez daki, Iruñan ere antzeko, tapatatak jaten ditugu egunero gosaltzeko. Xarma duen egun bat da, Karmenetan paella da. Hiru harriko ermita haundi bat arretxinaga. Ta markinarrok jende arroskoa, baina jende ona gara. Ta bertan bizi ez naizenetik xarmangarriagoa da. Baiara baten xarma hau, nola bertsoz deskribitu. Mendiak aipa litezke, mendi aldean kabitu. Sakanak dauzka 11 txoko, sekretu eta erritu, baina reparaz delako batek argitara eman ditu. Sakanan fama daukagu, guk Sakanicolarena. Ta Sakanicolak noski asko etxarrin barrena.
Oitura zahar bat bazen gurean jende askok ez dakiena. Eskerrak jada galdua dagon, txakurra jatearena. Lesaka famatu egin zen pandemiaren arira. Herrian ezin ta bestaz joaten ginen mendira. Oraindik sarri joaten garata, ze gaiztakeri desira. Ez dut erranen non den bertzela denak etorriko dira. Maialen, Donibaneko inauteriak dira eta urtero mozorroenarentzat sari berezi bat egoten da. Eta zuk aurten sari hori irabazteko desio berezia daukazu. Irudimentsua zea, diseinatzaile izugarri ona, eta aurten semaforoz jaztea erabaki duzu. Zure poste, argi eta kolore. Jantzi duzu, mozorroa, burutik bera eta bazoaz, arro-arro. Momentuz argi berdea, daramazu piztuta. Parrandan zabiltzala lagunekin trago bat edaten eta dantzan sekulako abiaduran sustrai sartu da tabernara. Eta zure parean derrapatu egin du. Formula bateko kotxe gorri distiratsu baten mozorroa darama soinean. Abiadura ta argi begitan dakazki, ta naranja tokatu naranja zehazki. Zuk ikusi beharko ze aukera ze asti. Geratzeko berandu, segitzeko gaizki. Geratzeko berandu, segitzeko gaizki. Ferrari mozorroak odola borborka, esan nahi du aparte dudala porrota, naiz naranja ipini didazun saltoka. Kontuz ni derrapatzen ohituta nagota, kontuz ni derrapatzen ohituta nagota. Honek astelenetan kejata zotina, aste arte eta aste azken makala txolina, baina inauteritan hartu duen grina. Ezagutzen dut sartu duzun gasolina, ezagutzen dut sartu duzun gasolina. Guain problema omen da gasolinarena, kotxean brilloa da ispiluarena. Hau da semaforo bat gorri dagoena, bizi osoan berdera pasako ez dena, bizi osoan berdera pasako ez dena. Semaforoa gorri eta bekainak beltzak, itxita karratuak nere gorputzertzak, baina berde jartzen dut batzuetan behintzat. Bakarrik batzuetan ta oinezkoentzat,
bakarrik batzuetan ta oinezkoentzat. Oinezkoei ematen diezu baimena, zuretzako patxada delako lehena. Semaforo bat zara bai baina obrena, denak molestatzeko ipintzen dutena. Denak molestatzeko ipintzen dutena. Eta molestatzeko izango banitza, bete beharreko balitz hain ere baldintza. Hobe joango ginake guk gizarte gisa, mundu dena 60 joango balitza. Mundu dena 60 joango balitza. Bera beti da guaia ta koherentea, baina ezin dut jasan impertinentea. Beti daukan jarrera inteligentea, ta bere simpatia intermitentea. Ta bere simpatia intermitentea. Martin, eta zu noiz hasi zinen tatuajeak egiten? Tatuatzen lagunen etxean edo, azkenean azten gara denok beste norbaiten etxean o estudioan ez den leku batean. Eta estudioan orain dela 6 urte edo 5-6 urte gutxi gora bera. Eta gogoratzen duzu zein izan zen egin zenuen lehen tatuajea? Lehenengo tatuajea izan zen nire buruari, iztarrean ineban letra batzuk. Eta gero tatuaje estudio batean, laizterrera egin nuen estudio batean tatuajea iztarrean ere. Hasieran iztarrean ez da asko ikusten, zalantza baldin badauzkazu nunin o lo que sea, iztarrean hastia hobeto. Eta lehenengo aldiz beste pertsona bat tatuatu zenuenean, nolako da esperientzia hori, beste bat zure eskutan dagoela jakiteak? Hasieran nahiko urduri, nola gelditzuko zen marraskixa o lo que sea, baina poliki-poliki joaten za gehiago disfrutatzen eta ikasten eta ondo, posik. Tatuaje bat egin nahi duenak zer hartu behar du kontuan? Hasieran, esango neban, ze estilo nahi duen tatuatu. Azkenean artista bakoitzak egiten du estilo bat egokiago, lo que sea, orduan joateko beraren gana egitera estilo hori. Eta kokapena nun jarri eta horrelako gauzak, baina. Eta nola zaindu behar izaten dira? Gentiak zaintzen dau milaka erara, baina niri normalian krema gutxi botatzen dutzat, nahiago dut siku egotia, eta importantiena da egunero garbitzia, higienea, ura eta jaboia pare bat aldiz, eta siku egitzia eta ondo garbitzia. Zertan desberdintzen dira, lehen aldiz tatuatzera datorren bat, eta ja tatuaje asko dituen pertsona bat? Normalian, tatuaje bakarra o gutxi dauzkanak ematen dizkio buelta gehiago tatuaren zentzuari o ze zentzu dokan tatuajeak o lo que sea. Eta gero ja dauzkasunean tatuaje asko igual gero galtzen da igual zentzu espezial hori tatuajea eta ja da igual pixkat estetikoa bat. Eta etortzen zaizu bezerorik eta esaten dizu zuk egin nahi duzuna? Gutxi dare, baina bai, badare batzuk. Eta horre die honenak. Ez da trabai jartzen, eta azkenean disfrutatzen duzu, zuitzen duzu nahi duzuna. Eta ze estilotako artista zarela esango zenuke? Nik gehien egiten dudana da estilo tradizionala,
eta gero letterinak ere gustoko ditut baitxa, eta baina hori, gehixena estilo tradizionala da. Eta gero, laskao txikiren marrazki bizidunak be horrelako tatuaje graziosuak itxia be gustatzen gata. Zuen lagun taldea anitza da. Eta aniztasun horren barrenean bada neska bat agitz elizkoia eta agitz sinesduna dena. Gaur taldea bildu zaituzte eta errandizue datorren hilabetean komentuan monja sartuko dela. Aldiro elizara sartu gura zuen, baina hau ez genuen uste mekasuen, zera kontatu digu tagu biok amen. Ai Domingosek zenbat kalte egin duen, ai Domingosek zenbat kalte egin duen. Niri egia esan pena ematen dit, eta ez dakit nola atera hemendik, ez alduen aurkitu jakin nahi nukenik, gugandik urruntzeko aitzaki oberik, gugandik urruntzeko aitzaki oberik. Zeo zer egongo da iluna ospela, edo dogma berri bat nahiko du bestela, argi dago sineste kontua honela, pentsatzea baino asko zerrazago dela, pentsatzea baino asko zerrazago dela. Kulpa guztiak bota baita itezke ara, bide errazagoa dugu behar bada, ta laguna salbatu nahi badugu ara, agian berarekin sartu behar gara, agian berarekin sartu behar gara. Barrura sartu eta mila pasa dizu, han ez dago ez zeruta ez paradisu, monja infiltratuak izateko aizu, Madalenak egiten zuk baldakizu, Madalenak egiten zuk baldakizu. Oiek egin ditzaket baditu gustuko, eta naiz hasieran hartu dugun susto, notizia hau ez dut hain txarto hartuko, gutxienez ez baita polizi sartuko, gutxienez ez baita polizi sartuko. Berriz ere Nafarroa aldera luzatu nahiko nuke begirada. Sustrai, Iruñako Katakrak liburu dendan egiten duzu lan. Denda itxi eta berez ekitaldi aretoa den gunea lotarako aterpe bihurtzen ari zara. Laister hurbilduko dira bertara lotara 16 etxegabe. Voluntario askoren lana eta bihotza dago ekimen honen atzean, aulkiak jaso eta txoko batean gordeta egoten diren koltsoiak lurrean jarri berri dituzu. Maiane, zuzara, etorri den, lehena, zuk aukeratu duzu koltsoiaren ondoan dagoen horman, irudi bat agertzen da eta azpian hitz batzuk, zurekin
ala ezerrez jartzen du, zure azala bezain tinta beltzez. Zuzenean, sustrairi galdetzea erabaki duzu. Barkatu, adiskide, zer esan nahi du esaldi horrek? Naiz soinean motxila txiki bat dakartzun, zuk soilik dakizu hor ze pixu daukazun. Iraganaren eta minaren oihartzun, esaldi borobil bat jartzen du hor lagun, ez zaudela bakarrik sentitu dezazu. Hortarako badaukat nahiko borondate, baina hotzak kaleak ene zenbat kalte. Zabaldu didazue orain atezate, baina uda partean nenbilen aparte, etzeundeten nerekin justu orain arte. Nabardurak badaude bai eta beharrik, gure baitan ere ez da falta liskarrik. Ordea laguntzari ez eman bizkarrik, naiz liburuak egon eta ez alferrik. Mundua ez da aldatzen hitzekin bakarrik. Zuek ekina ere baduzue behintzat, eta elkartasuna hartu nahi dut aintzat. Oraingoz ostatu hau baitaukat etxetzat, barka mala hostiak neke pixkat daukat, barruak sarri asko iten dit katakrak. Geratu baino lehen, ez su eta ezke, teilatu hau ez bedi, suertatu erbeste. Oraingo segizulo, ta nekeaz beste, eta bihar bazeunde, gehiagoren eske, amets bat konpartitzen saiatu gaitezke. Beraz nahiko zenuke segi elkarrekin, gaur nabaritzen dizut hainbertze alegin. Naiztalen buruakin berez ezetz egin, zure amets horreri nahi nioke ekin, geldi
zaitez oean pixka bat nerekin. Aitor mediuma zara. Atzeko bortzak zure kontsultara etorri zaizkizu nolapaiteko ezin egona kuriositatea dutelako beraien aurreko bizitzetan edo bizitzaren batean zer izan ziren jakiteko. Horixe da bakoitzari asmatu beharko diozuna, zer izan ziren edo ze bizipen bizitu zituzten. Ondotik bakotxak aditu duzuen horrekin, zuen ezin egon horrek bat egiten duen, ez duen. Bertzolaria etzinen baina, mingaina zen eukan lodi. Mariatxia izan zinen zuta egiten zenuen ongi. Zoritxarrean orduko grina etzaizu orain erori. Irribarrea galduta orain duzu serio aurpegi hori. Irribarrea galduta orain duzu serio aurpegi hori. Dirudienez lehengo bizitzan mingain lodita ze giro. Mariatxiekin atrebitzeko ez beldurta ez bertigo. Baina irri farta gogoarri naizta aspaldi jo tiro. Lehengo bizira itzulioi naiz mozkortzen naizen aldiro. Lehengo bizira itzulioi naiz mozkortzen naizen aldiro. Kristal bolari begiranago, bueltatu eta bueltatu. Ordaindu duzu baina mezurik orain ez daukat barkatu. Gero laukarta bueltatu dituta iritziak trukatu. Ai sentitzen dut, satz uste dut, ez zarela ezer aldatu. Ai sentitzen dut, satz uste dut, ez zarela ezer aldatu. Hortaz antzekoa izango zen, afizioen ordena. Kristal bola bat daukazu baina nonbait ez da hain gardena. Satz dut oraingoa ta satz zen nire lehengo izena. Izan nintzena ez badakizu esan izango naizena. Izan nintzena ez badakizu esan izango naizena. Txapelik gabe ikusten zaitut, nago erdi damututa. Basurde buru bat eskuan ta odolkatxi bat hartuta. Gainera uste dut ezabiltzala ez nerea mozorratuta. Gaur posez hartzen zaitugu eta lehen berriz beldurtuta. Gaur posez hartzen zaitugu eta lehen berriz beldurtuta. Beraz basurde zar bat eizatu omen nuen lehen sasitzan. Gero katxitik odola edan hori esan ez hasi zan. Barkatu Aitor fede haundirik ez daukat zure jakintzan. Ea medium hobea zaren zure hurrengo bizitzan. Ea medium hobea zaren zure hurrengo bizitzan.
estilo desberdinetako irudiak egiten dituzu, baina besteak beste ezaguna da Lazkao Txiki marraztearena. Zergatik Lazkao Txiki? Hasi zen behin, kuarentena garaian egin nuela lamina bat, Lazkao Txikiren marrazki dizunekin, ambientatzen marrazki desberdinekin. Eta hori, inotzan pare bat lagunei eta gero zeren Aldezarreko pare bat etxe okupautan zeren, justo lamina hori imprimauta. Eta nahiko jente desentek ikusi zeban, eta grazia egin zeban, eta joan zan bola itxen, eta niri be grazia itxen dozta marrazkiak horra marrazki bizidunak, eta mortik, bola inda, sin más. Eta hori galdetu behar nintzun, zergatik Lazkao Txiki? Azkenian hori, marrazki bizidunak margotzia eta horrelako eskuak eta formak eta esagerauak gehiago gustatzen jat, eta aukeratu neban jentiak tatuaje munduan egiten dira marrazki bizidunak asko ere reditatu o lo que sea, eta Mickey Mouse edo Pantera Rosa bat ordez aukeratu neban Lazkao Txikina, identifikatzen nahi zelako gehiago igual. Umetan ikusten zenituen Lazkao Txikiren marrazki bizidunak? Bai, hori, nire anaiakin gogoratzen naiz txikitan, baina hori oso txikitan. Botatzen zerela ez dakit ETV-en, baina ETV lau, nila bainokan hori atera zanean ez nintzen ez da jaio. Justo urte horretan. Baina gero ineban rememberina hori, kuarentena garaian o lo que sea, goratu nintzen, eta nintzen hori ikusten bebai. Eta, kriston grazia egin soztan, eta ineban hori laminana. Eta horraz izan be. Eta marrazki bizidunetatik pasarteren bat, horrela gogoan baduzu edo kapituluren bat asko gustatzen zaizuna? Daren pare bat grazioso, bastante aldiz margotu dutela. Bat da, Lazkao Txiki Guardia Zibilei furgonetia margotzen dut zanean, eta bestia Bob Marleyri jartzen dut zana, ez dakiz eusoko bertsolari batzuk, ez dakiz herriko bertsolari batzuk. Pasarte horre grazia itxen duzte bai. Eta nork tatuatzen du Lazkao Txiki? Hasieran ezagunak eta hori grazia itxen zotzala, eta Lazkao Txiki bezautzen zebela, marrazki bizidunak o lo que sea, hori, infantziako rekordo bat bezala, eta zu gero adaptatzen zure gustuetara, jo que se, Teobal Parke, hori, Lazkao Txiki doia, eskalatzera Lazkao Txiki doia, eta inora. Hori, bakoitzan, berai gustatzen jakona, baina. Notiziek notizia izateari eta telebistan agertzeari uzten diote egun batetik bertzera auskalo, zergatik. Gaur eguerdian zuen etxean, telebistan berriak ikusten ari zinetela, 7 urteko alabak holaxe galdetu dizu. Ama, Palestinako gerra bukatu da? Komunikabideoiek dituzte, isiltzeko 1000 truko, ta gai batekin aspertzen dira, ta egiten diote uko. Baina la dela pentsa dezazun, alaba ez dut gustuko, gozea eta bombak oraindik dituztelako gertuko. Gatazka etzen atzo abiatu, ta ez da bihar bukatuko, ta ez da bihar bukatuko. Naiz eta Trumpek akordioekin, ustez egindun ongia, aurrek oraindik falta baitute, hezkuntza eta ogia. Gu berriz hemen beti bezala, badugu kategoria,
daukate, zoritxarrez memoria, telebista bat baino asko zobe, izaten da historia, izaten da historia. Itzaliko bagina bertsoa oinarritzat duen antzerki ikuskizunaren azken emanaldia izango da martxoaren 19an Gernikan. Janire Arrizabalaga, Izaro Bilbao eta Araitz Katarain, Lokatz Loreak sormen taldeko kideek sortu zuten proiektua. 3 urteko ibilbide oparoaren ostean itzaliko dituzte Itzaliko baginaren argiak. Aroa, irakurtzale amorratua zara. Baina hartu zara aukeratzen duzun liburuetatik aunitzetan protagonistak poliziak direla. Foruzainak, ertzainak, guardia zibila. Eta zure aukeraketarekin deseroso sentitzen ere hasi zara. Egoerari buelta eman nahian, literaturari buruz desente dakien lagunarengana, Maianerengana hurbildu zara aholku eta laguntza eske. Naiz poliziak bizi osoan egin didan enbarazu, liburuetan beti hor dauzkat, ta egiten diet kasu. Ordea kontu hauetan berez, nahiko jantzia zarazu, zurea ez den libururen bat, gomendatu iezadazu. Ba nere ustez oso ona da Maian Etxoperena, baina ea ba ikus dezagun apal hauetan barrena. Bertan agertzen dira tabernak, jendea tainbat ididema. Toar ezazu bar gloria hau nere Aibar Zabalena. Etorri baino lehen esango, ote didazu adio. Zuk bazeneukan aski jakintza, eta nahiaina jario. Joan zaitezu psikologora, orain antza ala dio. Liburu batek ezote zuen, horretarako balio. Hain zuzen ere irakurtzeak ematen digu oreka, baina sorpresa hartu daiteke aukeraketan tarteka. Arkaitz kanona bada bat ona, beraz hartu zazu beta. Leitzen dugunak itzultzen digu, sarri gure silueta. Eta hemen aritu gara Lazkao Txikiri buruz, baina ez dakit bertsolaritzarekin loturiko beste tatuajerik egin izan duzun. Bai, oindala gutxi noan Gasteizko lagun bati bertsosalia dela, Landerri. Maialen Lujanbion bi begiradek sortzen dutena. Hor belaunian inean zua borobil forma batekin eta gero poskolo batekin bai. Zala ametzen erantzuna esan sostala. Eta hori.
hori azkena. Eta ze bertsolari tatuatuko zenuke gustora eta ze irudi egingo zenioke? Ba, hombre, alko basan ingo notzan Lazkao txikiri sega bat edo horrelako zehose. eta bestela, ez dakit. Gaur egun, jabe okurritzen horrela zein. Eta badago gustoko duzun bertsolaririk, ze bertsolari jarraitu izan dituzun? Ba, a ber, asko ez du jarraitzu bertsua, txikitan bai gehiago, ze hori, ikastolan ibili ginen be etortzen ziren Binaspre eta Ekaizan Maniego, eta bai joan nintzala Arabako bertso txapelketa ikustera, hori, animatzera justo Binaspre irakaslia zala, eta hori, pues, bera ebisa gainera, antolatzen da bebe gaztetxean be Olinda House festivala, hori, nazten da dela pixkat bertso mundua, rap munduarekin, hola sustatu bertsuan mundua, beste era batian, Eta hitzetik hortzeran, gonbidatu guztiei, galdetzen diegu, zein den euren bertsoaldi kutxuna, zurea zein da, Martin? Ba, ogeratu got, justo marrazki bizidunena, gainak intzebala uste dut, eta hori, ogeratu got. Ba, Lazkao txikiren marrazki bizidunetako intro hori, bertso hori, gogoratuz agurtuko zaitugu. Eskerrik asko, Martin, eta eskerrik asko, Jon. Zuei. Nahi zuzuen arte. Bai. Hainbat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean, ere neurrian jartzen zenekin, eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean, ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. 3 metroko soka bat da eskura eman dizudana. Soka batek erabilera, forma, funtzio ezberdinak izan ditzazke. Nik 3 roletan jarriko zaitut, bakoitzetik bertso bat kanta dezazun. Zer da soka ama batentzat, eta zer da soka sortzaile batentzat. Amatasunak esan behar da, esatekotan, benetan, ni amatu nintzen ama libretzat, edo itxaropenetan. Sarri gogoa bide horretan, galdu ditudan trenetan, edo errutan edo nik sortzen, ditudan asperenetan. Ta soka hemen naiz eta dudan orain nire eskuetan, amatasuna zilborreste bat da gure lepoen bueltan. Ta sortzaileok arnasa ere, bihurtzen dugu likido, gure egoak zezaurgarri orain jeitsi, orain igo. Ta soka hori loditu dadin, naiz izan 1000 motibo, beti ez gaude horren emankor, edo horren emotibo. Ta naiz salbatzen gaituen sarri,
ala nahi dugun aldiro, laguntza soka behar lukena, bihur liteke latigo. Gaurko programa bukatzeko, Fernando Aire Salvadorren Lukas adiskideari bertso sorta entzungo dugu. Lukas, Urepeleko herritar bat zen, Ameriketara hartzai joana, eta handik dirua bidali zion Urepeleko erretoreari bazkari bat egintzetan. Bazkari hortan zegoen Salvador, eta eskerrak emateko Salvadorrek bertso sorta hau idatzi zion. Beti bezala, Ainhoa Sarasua eta Inaut Agirre kantuan, eta Manes Pagola musikan. Gozatu! Ene Lukas maitea ze bihotza duzun, gutaz hartzeko izan igo inurrun, beldurtzeko da Euskal Herrian ez dugun, zu bezelakotanik 2000etan egun. Aragia ausarki herriko ogia, mugaz bertze aldetik harri edania, paregabea zela da egia hundia, guk zure diruekin egin bazkaria. Musean iraganda gero atxaldea, nik laguntako nuen ogi egilea, Agustinek batxitxa gure abadea, ez idurian hause zer xoriparea. Gaizu ziren hori betikoa, xarregin gidoa eta gugordagoa, naiz denek berdintzu ginuen jokoa, gaztek galdu dugula errangabe doa. Etxeko bide hartan zen gaizki, Joanes Agustin da niruginen naski, askotan isilago joan dira zazpi.